hirugarren unitate horren bigarren laburpenean hitz egingo dugu orain prestazioei buruz. Prestazio horiek depende zein izan den zure edo zein den zure kotizazioa. Depende zein modalitatea, bale? Orduan izan daiteke kotizazioipeko prestazioa, kasu horretan pertsona horiek eskatzen diren baldintza betetzen dituzte, lanean daude, eskatzen zaien denbora eta prestatzen dute. Eta gero ditugu prestazioz kontributiba. Kasu horietan, hemen dauden pertsonak, ez dute kotizatu behar den beste, ez daude afiliatorek eta bar. Beste ikuspuntu importante bat izango da zein den zure lanbide jarduera, zein den zure lana. Zure lanaren arabera daukagu araubide orokorra, kasu honetan 16 urtetik gorako besteren konturako langileak daude, artistak, kirolaria, funtzionaria eta gero dauzkagu araubide berezian, autonomoak adibidez, etzea gabitzen dituzten pertsonak eta baita. Beraz, ikuspuntu importante hori bai. Osasun laguntza, superimportantea, zertan datza izan dezakezu zera medikoa, ambulategi ospitalean, etxekoa, farmatzia produktuak erostean, abantailak daude, eta bar. Nortzu daukagu eskubidea, biztanle osoa, zergatik hori unibertsala delako. Unibertsalak esan nahi du mundu guztiak daukala horren eskubidea, ez bakarri zera hori lanean dagoen pertsona, baizik eta bere familia. Gero daukagu alde baterako ezintasuna, alde baterako. Hau da, daukazu katarro bat, gripe bat, alakoren bat, eta argiki dago, zera hori pasatzea, istripu bat izan duzu lanean, hori pasatzean berriro jarraituko duzu lanarekin. Daukagu baina ezintasun iraukarra, hemen ja hori grabeagoa da eta daude urraz desberdina. Ezintasun partziala, osoa, absolutua eta gero grabena ezintasun handia. Gero daude zera aurrekoa, baina zera afiliatorik ez bazaude edo betetzen ez badituzu zera baldintza, badaukazu zera eskubidea bebai izateko prestazio bat. Gertatzen dena, kasu horietan beti zera diru kopurua desberdina da. Beste prestazio importante bada, zera gure umea, zera guraso daukaten prestazioa, beraiek zaintzegatik. Orduan, onuraduna, baldintza betetzen dituztenak, iraupenak izango dira 19 aste, 32 aste, baldin badira zera familia aita edo ama bakarra, eta zera 19 aste horietatik, lehenengo 6 aste, zi hartu behar ditu aitak zinama umearekin egoteko. Gero, hortik aurrera, beste 11 aste hartu behar dira lehenengo urtean, umearen lehenengo urtean, eta falta diren 2 aste hartuko dira zera umeak 8 urte izan arte. Langabezia izango da beste prestazio superimportantea, Orduan, onuradunak izango dira zerari baldintza betetzen dituzten pertsonak, iraupena izango da depende zenbat kotizatu duzu, denbora gehiago edo denbora gutxiago izango duzu, eta gero daude langabezirako laguntza kasu honetan, zera horiek ez dituzu betetzen zera horiek eskatzen diren baldintza, baina egon badago beste baldintza batzuk hori jasotzeko. Erretiro edo jubilazioa da beste prestazio superimportantea, eta badaude modalitate batean zure bizitzan zehar kotizatu baduzu. Eta kasu horretan, azken legen arabera, 75 urtetatik 77 urtera pasatzen da, eta jasoko duzun izango da, depende zer
Baldintzak dira, depende zer kotizatu duzun, zenbat urte, zenbat horren arabera izango duzu. Baina badago beste modalitate bat eta dira zer hori aurreko baldintza betez dituzten pertsonak. Kasu horretan beste baldintza batzu bete behar dituzu. Eta azken prestazio multzoa da alarguntasuna, zure gizona egin bada, eta ez eta zu lanik ez egin zure bizitzan zehar edo kotizatu ez, daukasun eskudia, sustasuna, umeak eta umerik biltzen direnean, eta